zara irakurtzen. Jostailuak ekartzen dituen lokomotora txikiarena. Urtebetetzetan etortzen da. Eta bihar da nire urtebetetzea. Urtebetetzetan etortzen dela jostailuz beteta? Hori sinesteko bezain inozo altzara. Naiz inozoa, etorriko da. Ez egin ilusio horrik. Urtebetetzetako trenarena urtsa txikien ipuña besterik ez da. Ez da ipuña, etorriko da. Oiz etorriko dela. Bai, etorriko da. Lokomotora txikia. ¡Lanero! ¡Lanero! Esnatu, Txepet! Esnatu, alperra! Utzi bakean, txiki. Ez dut begirik itxi gau guztian. Txepet, bat ere xomorroa jaten ibili zara? Bai? Beno, lana zain daukagu. Guazen, espresa! Ni bezalako lokomotora finok ez genuke honen goiz jaiki behar. Txarra da gure ausporako. Aitzakiarik ez, espresa! Zuk ez dakizu bat ere, benetako lokomotoren laguntzailea besterik ez zara zu. Aizu, zara benetako lokomotoren kontu. Ixo zuek biok, ez dago galtzeko denborari. Zertan datza nire gaurko misioa, zeina betiko bikaintasunaz beteko dudan. Pasaiari trena eramango duzu herrira mendietan zehar. Hori egina dago, zaharra. Mugiarazi besteak, txiki. Tira, guazen, pello! Kontuzume auspoa berotu gabe. Oh, txantxetan dela! Ordura zaitez zeureaz! Arraioa, ederki hasi dugu eguna.
Jainko arrenpello kontuzke horrekin. Bai, nora joan behar dut nagusi. Ikusten merkantzia hori, eramazu herrira mendian zehar. Erraza da nagusi, egina dago hori. Txiki, non da esnetren zahar hori? Aizu, ez duzu esneten iratzarri behar. Lo egiten utzi nahi dio. Baina, esnea garriatu beharra dauka. Gaur ez, plan bat daukat. Zeuk eraman nahi dituzu bagoiak, ez da? Oizu, nire lokomotora nahi. Noski, eta nizure aldenako. Gainera maite, eskertuko nizuke ideak eramango bazenitu. Gurpileko, ez nabil azken egunotan. Orain zoaz. Eskerrik asko Preiska. Esnetren? Mugitu merkantzia hori. Horretan ari naiz, torre. Baina ze txantxa da. Enabil txantxetan, eraman dezake. Zu oraindik txikia zara horretarako. Zuk zer dakizu buruan diankaluze horrek, ez da hain lokomotora txikia. Ez didazu minik eman. Zer daukazu gaur niretzat, torre? Hor dauden jostailu eta traste hoie. Egun zoriontsua da gaur, urte betetze trena, baina utzi dago. Pailazoa oraintxe ari da betetzen, beraz zoaz azkar. Bai, jauna. Zaude lasai txiki, egunen batean izango duzu zeure trena. Nik eraman dezake. Eraman dezake. Prest zaude? Abiatzeko prest, pailazo. Jotxistua! Denon trenera! Bai, badoa. Hainbesteko presa. Haume praktikatu ezinik. Parki! Artza panda! Manoa! Salti eta panki! Eta gauza guztiak! Horixe bai dela tren polita. Ez kezkatu txiki, izango duzu zeure aukera. Ez dakitan non. Berrion bat dakarkizuet, atsegin dut jakinaraztea, une honetan bertan... Ixo, eta guazen! Ederki abiatu gara. Nik eraman dezake. Mikel, oraindik trenaren tontokeria horretan pentsatze. Ez da tontokeria. Ipuina da, hori besterik ez. Etorriko da. Ziur nago. Etorriko da.
nola, noiz, Zergatik gelditu zara! hori joan dioena! Ez dakit, ibili ezin eta gelditukin naiz. Sentitzen dut. Banekien! Ez dugu zeharkatuko mendi hori, banekien! Ondo ezik zaudi? Ez da ezer ondonago. Ezin naizela ibili hori besterik ez. Aizue, zuzendaria naizenez, erantzulea, jostailuen arduraduna, laguntza eskatuko dut, medikua, mekanikaria, SOS badakizue. Au! Egingo dut laguntza eskatzeko deia? Hori, egingo duzu laguntza eskatzeko deia? Norbait laguntza eske? Praiska da, larrialdiren bat! Dok! Tren bat larrialdian! Praiska da, urtebetetze trena! Ez dago galtzeko astirik, guazen! Esan txu. Beno, ez talarria bihurritu bat besterik ez, baina egun batzuetan geldi egon beharko duzu. Baina dok, guk zeharkatu beharra daukagun mendi erraldoi izugarri terrible hori, beharrezkoa da. Sentitzen dut, baina nik Praiska ospitalera eraman behar dut. Baina... Aurkizazue beste lokomotora bat. Bai, espresa eta peño laster pasako dira mendi. Jakina, hori egingo dut. Pentsatua neukan. Ziur nago lokomotoraren bat pasako dela hemendik. Agian, behar bada. Jakina. Entzun, zer esan dizuen nik? Zer diozue orain? Zortea daukazula hori diot nik! Gelditu! Mesedez! Gelditu! Baina zertzat hartu nauzun ni. Nik. Baina zonek esan nahi duena da kure lokomotora ondo ezik dagoela. Eta mendiaren bestaldeko umetxoak jostatzeko jostailu gabe eta jateko janari gabe geratuko direla. Zuk laguntzen ez bat iguzu. Nik. Bai! Nik zuek arraiatu. Nik tren finak eta bidaiari finak eramaten ditut. Ni naiz tren suabean. Eta eramaten dut jende dotorea, ikus dezaten paisajea, edo lo egin dezaten patxada ederrean, edo jan dezaten larrua betean bagoi restaurantean. Nik zure garraiatu? Pentsatu ere. Ez gara iritsiko. Ez da munduko lokomotora bakarra. Eta ez dut uste guretzako egokiena denik. Horrek egokiagoa dirudi. Gelditu! Oraingoan kontuzago ibili, Gelditu! Txaro, geldizaite! Gelditu! Erraza izan da! Baina oso guztia. Zer nahi du payaso honek? Beno, gure lokomotora elbarritu eginda. Eta umeek ez dute izango jostailurik jostatzeko. Ez da jaki goxorik jateko ulertzen, zuk laguntzen ez badiguzu behintzat. Nik zuek eramateko? Entzun, neskato, gaur goizean imprenta handi eta importante bat garraiatu dut mendian zehar. Jende importanteak irakurtzeko, liburu eta aldizkar importanteak idatziko dituena, gauza importantei buruz. Ni lokomotora importantea naiz, eta ez zaituztet eramango. Ez
Esan dizut inork ere ez gintuela eramango. Norbaitek bai. Inork ez! Norbaitek bai. Inork ez! Norbaitek bai. Inork ez! Egun pare bat barru lanerako moduan zara. Gahua. Hauxe duzu zeure aukera. Nire aukera? Horixe. Egia neuk eramango dut trena. Torre, Zer duzu orain? ustazu urte betetze trena eramaten? Benetan diozu hori txiki? Bai, eraman dezaket. Ez eta ez! Ez orain ez gero eta ez inoiz! Ez eta ez! Ez da beste lokomotorarik etorriko. Etorriko da. Ez da. Bada. Ez da. Entzuidazu ondo, ez da beste lokomotorarik. Barkatu, netxo bat. Bai, nola ez ba. Beno, ez da. Bada. Ez da. Bada. Ez da. Bada. Ez da. Bada. Aizu, zaude isilik ez da baidan ari gara. Ez da. Lokomotora! Lokomotora bat behar dugu? Mendi hau zeharkatzeko. Bai! Zuk agian! Eramango gintuzkezu? Bai, pozik gainera. Pozik egingo duke, baina... Baina zer! Auspotik nabiloso fuerte, eta ezingo nuke mendi hori zeharkatu, barkatu ezin dut. Hei, nien haiz gauza txiki. Zuk nahi eta ezin, eta peliok eta espresak nahi ez. Hortaz ezago inor. Zu zeu! Bai, ni pres nago! Amsterdam. Torre txikia, egizulo, la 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 la. Esan dut nik, ez dago lokomotorarik. Aiene, orain ezingo gara joan. Zaude isilik tontuna, oinez itzultzen bagara jostailu denda bat zabalduko dugu gabonetarako. Baina... Etxi duzue? Etzuidazue! Etxitzen dutenek ez dute inoiz sekula irabazten! Ezin dute ulertzen duzue? Garaileak ez du sekula etxitzen! Esatea erraza da, baina nork eramango gaitu. Nik egin dezaket. Behondikula, orain miniaturazko ipotxorrek eramango omen gaitu. Nik lor dezaket. Lor dezaket. Zuk ez etxi ez erengatik, arazoek ez aitzala beldurtu. Zuk ez etxi ez erengatik, Betik hementxu aurrera usaitazunez. nahi duenak dena aldu, irabazteko behar da saiatu. Garaipenaren pozaz beti alai, ez mendi eta ez ibai ez dira oztopo. Garaipenaren pozaz beti alai, neketa lanen ondoren, garaipena daukagu Garaipenaren pozaz beti alai, ez mendi eta ez ibai ez dira oztopo. Garaipenaren pozaz beti alai, neketa lanen ondoren, garaipena daukagu Itzuli etxera, zu oso txikia zara, ez duzu lortuko! Lor dezaket. Ez duzu lortuko! Segi aurrera, lortuko duzu.
Itzuli etxera! Lortuko dut mendia zeharkatzea! Oso txikia zara horretarako, ez duzu mendia zeharkatuko! Oso txikia zara horretarako! Lor dezake! Justu salbatu gara. Oraindik bizi algara. Dena primerando. Zer dabil hemen lokomotora txikia. Lortu behar dut. Hauek gaitza. Txikiak urtebetetze trena ekarri du. Banekien lortuko zuela. Banekien lor dezake. Eta bai lortu ere. Bai, kosta zait, baina merezi zuen nekea.